Erleak, bai, begira, zeinen garrantzitsuak diren naturan eta iparraldean ere euskera bizirik mantentzeko erleak ere garrantzitsuak dira, bai. Eta gaur, herri urratsei buruz hitz egingo dugu eta baita erlei buruz ere. Adi lagunak. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Koldo Rodríguez, ongetorri, zer moduz? Eskerrik asko, ondo, oso ondo. Oso ondo guirekin, eta hemen biloak erlia jarrita ondo, Bai. Hemen dakau, herri urratzeko koordinatzailea, hilabete gutxi falta da, ja txitxarek eta martxan egiko dituzu barrun, ezta? Bai, baina bueno, ja ia dena prest, gauza txiki asko faltan, baina bai, nervioak ez dira falta. Gogua gauza horien lotu eta martxan jartzeko, ezta? Gogua 11 heltzeko eta ja 12 hobeto. Ondo. Bueno, Koldo, eta aurten, erliak eta erlesainak indarra daka, herri urratzeko historia honetan, ezta? Zer dela eta? Bueno, erlea da protagonista nagusia, erle beltza. 20.000 espezien artean euskalduna den espezie bakarra. Hori hartu gendun irudi bezala, lemari jarraituz, elgarrekin. Eta, bueno, hortik abiatuta, erlezainen historia, eta horrekin ibiliko gara aurten. Aurten beti izatea herri urratz, aurten areta gehiago, eta zukalden, etze horrengo aldiz gurekin hemen erontzeana, edarki moldatu ginen, ezta? Ederto baten. Edarki, gaurre horrelaxe moldatuko gara. Adi lagunak, saio ikiarri datu. Bueno, lagunak, eta Koldo, garatuko izuet pausuz pausu, nondik noa ebiliko gehan, isokin hau iteko garaian. Ikusiko zuet berezia ingo deu, eta ingo deuna da, isokina xerratu, xerrakatean, beste alde ingo deuna da, garizain zuriak egosi, eta gero, xerra horietan, kiribilduko deu garizain zuria egosita, eta vaporian bukatuko deu iten. Ingo deuna da, ere bai, hemen, limoian azala pixka bota, limoian zukua, pixkat ontzen jarriko dugu izokina, gatzan puntuakin, eta hori behin pasata vaporetikan, plateraratuko dugu, baino pare bagauza ingo zio lagungarri. Azteko ingo deuna da hemen menier bat, dala oso saltza bisila, ingo deuna da gurina zutan ondo erre, pixkat noizedola urran puntu horiatako jau tostatzen, eta horri botako jau limoian zukua, birrindura ere bai, eta gero salda eta murrizten utziko dugu. Eta hori erabiliko dugu gero arraian gainetik botatzeko. Baino baita ingo dugu horburuen krematxo bat, arraian azpilan jartzeko, oia bezala. Eta ingo duguna da horburua garbitu, eta egosi. Beste alde ingo deuna da, bai tipulatxak eta baratzuria lapikuan ondo goxatuta denean horburuak bertara botako ditugu, salteatuko ditugu eskai pixkatekin, eta bertan botako dugu salda, eta gero ingo deuna da krematu esne gainakin. Bale? Eta hau esan da, lanian jarriko gea, eta mingaina ematen ebai, bale? Perfecto. Bueno, azteko tamen, ni izokina txukuntzen da garbitzen jungo naiz, zuk adibidez, behitu hemen, tipulatxago edazkau, eta tipulatza egin birtiguna zuritu eta laukitxotan jarri. Bale? Ederto baten. Bale. Eta esan dut egozin behar ditugula horburuak, baina gero nola salda botako joan, igual saldakin egoziko ja, igual ez ditugu ez da egozi behar. Bueno, jungo gehaiten, eta aldi berien esan duen bezala, mingainai ematen. Bueno, zergatik handa hain garrantzitsua erliak eta errezainak aurtengo herri urratzen? Zergatik dira garrantzitsua. Bueno, aurtengo lema da elgarrekin. Elkarrekin, bale? Orduan, hortik tiraka, karo, topatu herri urratze beti du lema bat eta irudi bat. Ados. Orduan, irudia idagokionean, karo, behar gendun zerbait, elgarrekin hori irudikatzen zuena. Eta hor, bueltaka, konturatu ginen, existite zala erle beltza, ez da? Bai. Eta agian, nahiko ez ezaguna zala jendartean. Ezaguna da, erleekin aritzen den jendean, baina igual Euskal Herrian esan hain ezaguna. Bai, erlezainak, edo esan bai, estilla, edo propolegoa, baina gero ez dakigu erlia guria dakaula, gaina erle beltza, txikitsua, pixkat pikatzeun horietakoa, eta baina lan asko iteuna, oso langilea dara, bai. Orduan, ikusten gendun, erle beltzak berak ondo irudikatzen zuela zehazka dena, ez da? Vale. Eta, elgarrekin egite horretan,
Ze azkenean erleik elgarrekin egiten duten lan, hortik abiatuta, aukeratu genuen, erle beltza irudi eta logo bezala. Ona, egia esan bai oso lotuta da erlia gurekin. Eta esan denzun bezala, ze ona, zeatikan erliak, bata bestiakin elkartzen dianean, danok iten dute bat, eta dana komunitate bat dia. Hori da. Eta azkenean guke hori lortu behar dugu, ezta? Hori da, eta azkenean horrek irudikatzen du zehazka dana eta herri urraz bera dana, ezta? Ze ez balitze komunitatean egingo, herri urraz bezalako festa bat edo zehazka bezalako proiektu bat, ezinezkoa lirateke, errealitate sendo bat izatea gaur egun diren bezala. Ona. Eta hortik abiatuta sortu zen ideia, eta gero hortik abiatu zen erlezainena. Kontua da, herri urrat zehazka sostengatzeko antolatzen da. Vale. Azkenean helburua da zehazka ezagutaraztere ematea, eta gero, importantena, dirua. Zehazkak berak eraiki behar ditu ikastolak. Vale. Ze lege frantsesak debekatzen du administrazioak eskola pribatuei bereik ikusten gatuzten bezala lokalak eta ustera. Orduan ikastolak guk eraiki behar ditugu, bai ala bai. Eta orduan herri urraten jasotzen den diru erabiltzen da ikastola horiek eraikitzeko. Bai ikastola, bai liceo, bai kolegio, momentuan behar dena eraikitzeko. Aurtengo ideia zan, herri urratxeko diru erabiltzea, 5. kolegioen genuna zenperen, horren 2. fase egiteko. Vale. Baina justo herri urratza aurkeztu, baino 2 egun lehenago Arberoa ikastolak zu hartu zuen. Jope. Eta dena zazpustu zen. Eta orduan bertara bideratu zen dirua. Horrek ekarri du, diru beharra handiagoa izatea, eta hortik tiraka sortu genuen erlezainaren figura. Eta zer da erlezainaren figura? Okurritu zitaigun kanpaina nazional bat egitea, erletxo hauek Euskal Herri osoan zabaltzeko, eta orduan eskatzen dioguna da jendeari 10 eurotako diru ekarpentxo bat, diru horrekin Arberoako ikastolan sortu den zuteak eragindako kalteak ordaindu ahal izateko besteak beste. Eta hortarako nahikoa da, hori herri urratzen webgunean sartu, hor izen eman, ordainketatxoa egin, eta gero etxera bidaliko dizkigu erletxoak, erlebeltzak. Ze ona. Helburua, Euskal Herrian apostu zalea garenez, 5.000 erlezainetan jarri dugu helburua, jada 1.000-tik gora ditugu, 2.000-rako bidien. Ze ona. Eta hori da apurtxo bat erlearen historia guzti hau. Ondo dijola seinale orduan, ez da? Bai, egia esan pozik gaude. Hasieran jendarteko 25 pertsona ezagunek hartu zuten erlezain izateko konpromisoa. Porrotx, Marimototxek, Pontx Paiazoak, Berriako zuzendariak, hola 25 pertsonara arte. Eta hortik abiatuta, egia esan jenda erantzun honen ematen ari da. Ze ona. Ez da bat ere erresa, ez da? Azkenian iparralden eskolak eta mantendu, eta azkenian hemen lana inbiar bada, han oaindik eta gehiago inbiar dezu, ez da? Bai, eta gero kontutan izan, Ipar Euskal Herria euskalduntzeko, Euskal Herriaren zatitxo hori euskalduntzeko, zehazkaren lana behar beharrezkoa dela, ez da? Ez balite zehazka egongo, gaur eguneko umeek eta gazteek ezingo lukete euskeraz ikasi. Euskeraz ikasteko aukera bakarra egun Ipar Euskal Herrian zehazka delako. Orduan, hortik abiatuta, eta gero gainera gertatzen ari dana zehazkan da, gero eta ikasle gehiago dituela. Zorionez, ez da? Zorionez. Baina hori dana erantzuna bihartza jo, ez da? Behalde ere. Beharrak gero eta handiagoa direla. Ondo. Eta noiz arte da oitia erlian historia? Badakigu, herri urratz amaikian da, ez da? Bai. Maiatzak amaika. Azken egun arte dago, gastatu arte. 5.000 lortu arte. Bai, helburu hori markatu diogu gure buruari, eta beraz, gure asmoa litzateke 5.000 lortzen ditugunean hor ustea. Gainera, Euskal Herri mailan, leku ezberdinetatik, bai Euskal Elkartetatik, ikastola ezberdinetatik eta ari zaizkigu erleak eskatzen, eta beraz, aparte, webguneaz aparte, kanpaina ere zabaltzen ari da Euskal Herriko leku ezberdinetara. Ona. Nik uste bide horretan ere jarraituko duela. Bikain. Lehen bai lehen gastatzen dian, eta... A ber. Ondo, eta ze ikusiko dugu? Aurten geho erlezainak eta aukiko ditugu, estia daztatzeko aukera aukiko dugu herri urratzen? Beitu, bere lekua izango du erlebeltzak, alde batetik erakusketa jarriko dugu, jenda jakiteko erlebeltza zer den, hortarako badago erlebeltzaren elkartea, iparraldean, eta beraiekin elkarranean gabiltza, eta orduan aukera egongo da, erlebeltza zer den ikasteko, aukera egongo da ere erlebeltza sortzen dituen produktu horiek, daztatzeko, bai polena, bai erstia, eta hortik eratortzen diren kontu ezberdinak, eta bai, aukera egongo da.
probatzeko. Probatzeko eta erosteko. Bakizu nik erleak dazkatela? Ez? Erle beltza gainea? Beitu. Eta xikerre erosin izkion, iparraldeko batei. Beitu. Bai. Horra zinitzan ere... Ni hiru erlauntzakin hasi nintzen, da gero bakizu bakeitu nun, da gero bakizu gero neguan egetxiten dira, eta gero listorrakin, da bestiakin, horri biltzen ez tira biraka, baina bai, nire erlezaina naiz, hobiz, baina asko gozatzen dut. Eharra da erlian bizitza, Egia esan guk, nik ez nuen ezagutzen, erlearen bizitza, eta orain asko ezagutzen ari gara. Eta egia esan fascinantea da eta misteriotsua be bai, ezta? Oso misteriotsua. Nik gauza hori gertatzen zait. Gio eta gehiago dakit, eta kontuatzen naiz gio eta gutxi dakitela. Eta nola komunikatzen diren, eta nola bakoitza bere rola egiten duen. Segun ze sasoitan, noiz jaio dian, gaztetxuak hemen, aurragan, bestiagan. Hori da, eta gero erregina duen importantzia, ezta? Antza horretan. Erregina dana daude erreginantzako, elikatzeko, eta erreginak errutien ez usteko, eta bai. Eta asko ikasten ari gara, Osea, guretzako mundu ez ezaguna zena, baitu, esan asko ikasten ari gara erleen gaiarekin ere. Ze hona, ze garrantzitsua ziatik, esaten du gaina, ez da, erliak jungo balitz, eta erli gabe gatuko bagina, munduak etzula gehiagin iraungo, ez da? Ez, eta guk esaten dugu paralelismo berni eginda, zehazka desagertuko balitz, euskal ere desagertze bidean egongo litzatekela Ipar Euskal Herrian, horti dago beste lotura bat ere erlearekin. Ze ona. Bueno, hemen, lehendabiziko urratzak inditugu, bale? Hemen, ingo deuna da, tipulatxa bertan jarri, pixka goxatzen deunean gero baratzuria jarriko jo, eta gero horburua botako ditugu. Baina lehendabizi jungo gean, erreportai bat ikustea. Erreportai bat ikustea jungo gean, zain zuri goxatzen dazkau, ontzen dakau ja gure izokina, hemen olio pixka jarrikoet, eta jungo gea alondegia jatetxea, eta hain leku mitikoan ikusiko zuez errezeta eharra ingo iguen. Oazen bertara, eta guantxe gaude buelta. Kaixo, Joseba, eta kompainia egunon, gaur Tolosara etorri zarete, eta alondegia taberna irakusteko irrikitan nago. Goazen barrura. Nik nire jatetxe propia izan nuen guain dela urte asko, ezta? Eta guain dela 2 urte ostalaritzaia usteko intentzio gineon eta utzitan egon. Baina ze pasazan, nire nagusia dana, gaztetatik ezautzen ginen, eta beak hartu zo taberna jatetxe hau, eta nahizun ni izatea pixkat pertsona referentea, ezta? Da sartu ginitzen berriro, ezta? Zergatik, iruditu zitzaiten oso proiektu politxe zala, ubikazio perfecto baten dao, oso jatetxe handi bat da, taberna bezalare funtzionamentu oso arrakastatxue dauka. Zehazki gaude Alondira plazan, eta, bueno, tabernari Alondira izena jarri ziren plazagatik, zehati hau bere garaien, zan plaza Alondira, tratanteek eta aragi, behit, animalin trato guztik, salmenta guztik, hemen egiten ziren, ez da plaza honetan. Alde batetik, barra aldean, bai ematen ditugu razioa, bokagio ezberdin batzuk, eta jangela, hori, bai bilatzen dugu, relazio bat, kalidade eta prezio ingurun. Asko gustatzen zaigu aldatzea, ez da? Karta aldatzea 3 hilabetero, temporada, estazio bakoitzeko, udan, udaberrin, udazkenan, negun, garaiko ipini, eta, hori da gure jokoa pixkat. Azkenen gu, sukaldea nahiko tradizional jotzen dugu, baina bai uzten dugu leku pixkat imaginazioari, vanguardista pixkat. Naiz eta igual presentazio bakarrik izan, edo elaborazio, gauza askotan izan leike vanguardia, ez? Eta bai uzten dugu toke hori, baina bestela nahiko tradizional, Eta guain, abiatuko geha sukaldera, esan dugun bezala, rezeta tradizional eta goxo bat egitera. Gaur egingo dugun errezeta, itxas errezeta bat da, eta bere izena da zapo eta zanburinaz eginiko brotxeta bat, bakaio pilpilarekin. Osagaiak dia, esan da bezala, zanburinak alde batetik, zapoa beste alde batetik, eta etxen egindako bakaio pilpil bat. Hasiera baten zapoa garbituko dugu, eta gero atako dizkiogu 2 xolomoak. Xolomoak atatzen dizkiogunen, engo dugu razionatu. Razioka moztu, nola jungo dan, edukitzeko prest. Zapoaren xolomoa mozten dugunen, engo dugu irina da arrautzarekin errebozatu egingo dugu
ondo egin gabe utzita, zati gero labean bukatuko dugu, beste alde batetik zamburinak markatuko ditugu plantxan, asko egin gabe, zeren gero labean bukatuko dugu errezetan. Orduan, kolore hartu dezan plantxan markatuko dugu. Zapoa da leku askotan daun arrai bat eta buelta bat eman nahi nion beste modu baten jartzeko era bat. Senideen bazkari bat izan gendun eta probatu egin nun. Bururatu zitzaiten egitea modu ontara, oso gustokoa izan zen, platera, eta orduan erabaki non, karta berri ontan sartzea. Errezeta honen sekretua, tienen da produktu ona, mimokin egin, eta gero bai dala oso garrantzitsua, zinpila oso goxoa egitea. Labean dagoen bitarten, 8 minutu 180 gradutan, pilpila saiatuko gea beroa mantentzen, eta labetik 8 minutu gero atera da plateran jarri. Gainetikan pilpila bota, eta dekorazio puntu bat, eta listo. Ja jateko prest. Bueno, Joseba, iritsi da agurra esateko momentua, da hemen gure proposamena, zer itxura, itxura eharra daka, Bueno, hemen alondegia jatetxeen gelditzen gara zuen zai eta guztion zai, bale? Alondegia jatetxea Tolosan. Agur, eskerrik asko! Hau, Andoni, eta goi errez eta ze gauza indeko gainian bota, eta ze gauza ez, arraia, geho gainian pilpila, geho jarritu duen brotetxua, gehi esan itxura eharra, eta daztatzeko goguak ingelditu naiz, mekatzi lamar. Bueno, ikusiko gaituk eta besarkada hondi jarraitu hor buru belarri, hoi dena olako ondo zaitzen. Gurean jarraitu berdu, behitu. Garizain zuri martxan dazkau, laizterrateak oitugu, hola nahitut nahiko aldenteuki, eta hemen tipulatxa martxan dakau, honeako inbierdeuna da baratzuria, bale, Koldo? Hemen dikan lau ale baratzuri hartu, zuritu, txikitu eta bertara botako ditugu, bale? Ni hor burua garbitzen jungo naiz. Zezan behar nizun, herri urratzen, ze topatuko dugu aurten? Primizia, ze gauza berri? Ze gauza berri ikusiko dugu? Bueno, ni pentsaten betiko musika, txosna, gauza mordo bat, jarduera mordo bat, baina beti otea gauza berrik, ez da? Bita, aurten badu gauza berri bat, deitzen dena tokiko gunea. Tokiko gunea. Bai, bertako nekazariekin bildu gara, 2 urteko prozesu bat izan da, eta bertan ekoitzitako produktua salduko dugu. Ona, azoka txiki bat duzela, esango genuke? Ez, jana. Jana prestatuta. Bai, alde batetik egongo da pasta boloñesa erara, errezeta ez da oso euskalduna, baina, hori pasta eta dena bertakoa, saltsa ere, gero egongo da hamburguesa hotza eta beroak, horre bagizu bere garian Big Beñat, hamburguesa hotza, Big Beñat, zeizu ezagun eiken, Fermin Muguruzak ere egin zuela besti bat korrikarako. Bale. Iparraldean bere garaian, asmatu zen hamburguesa hotz bat, McDonald's irekituen hasi zirenean, Big Beñat egiten zen da hori berreskuratuko dugu. Egiten da kintxoagaz, hango jamoiagaz, hango txerrien jamoiagaz. Eta gero, eskeniko dugu saltxitxoia, txorixoa eta horan bertakue, eta beste plater bat gaztakin. Eta hori izango da, urtengo nobedadetako bat, jarrita gainera, bakoitza ze txaldetik datorren. Argi eta garbi nondi datorren, da zenen gazta, eta zenen... Hori da. Ona. Eta gero, egun guztian, ez aspertzeko kontu diferente pilo bat, ez da? Kontzertu pilo bat, bai gazteta helduagoentzat, xune bat izan daitekena, PLT egongo da egunean bertan, duple egongo da, gero herri urratzek badu ere gune bat dantzarena, beste festek ez dutena. Dantzagunea. Bai, dantzagune badu. Eta aurten, kukaikoak egongo diraan, besteak beste. Ze dantzari honak, ama. Bai, eta gero umentzako ere ekintza ezberdinak, ez da? Bai, tailerrak, paiasoak, inorrez da aspertuko, eta gero jande edan, ez da? Betikoa. Bai, aparte, aipatu dugun biogune hori, bestela erkinan euskaldunak izango, jandaean gabe, Hori da. Talotegia, zagardotegia, zikiro jana, egongo da, ze ikusi eta ze daztatu. Herri urratxen. Eta Koldo, horra aipatuzu dupla. Dupla bertan egongo dia, gero abestiare aurten behekin dute, ez da? Bai, azken urteetan gainera, herri urratzeko abestiak jendeak ikusteko goa sortzen du. Eta, urtero talde berri bati proposatzen diogu, aurten duplari proposatu genion. Eta, beraiek hortik abiatuta sortuta abestia, elgarrekin deitzen da, lema bezala. Ganera ez daude bakarrik.
Abestian Pantxoa eta Peiok parte hartzen du, eta Pisok ere. Irudi batzuk ikusi, dut hor ontzitxo batien hor Pantxoa besten eta... Bai, ze gero, abestiarekin batera bideoklipe egoten da, ezta? Eta bideoklipe ere da, asko zaindu eta asko mimatzen dugun kontu bat herri urratzen. Gainera, aurten duplakoak bota ziguten ideia txoro bat, zala grabatu nahi zuten Aintziran. Bai. Dakar, Aintziran ulertu genuenan, Aintziran Mondarzan edo. Eta uraren erdian grabatu nahi zutela. Eta, hortara ipini ginen lanean, plataforma batzuk lortu, estenatoki montatu lakuaren erdian, eta, bi eguneko lanarekin, hor dago bideoklip ere, egia esan milaka ikustaldi ditu naia, eta oso pozik gaude maitzarekin. Egia esan, duplakoak artistak utza dira, eta gero, zuentzako ere zuen proposamena jasoko zutenean, seguru bulubela jarri ziala, hoi dena kudeatzen, ez da? Bai, sekulako lan egin dute, ze letra egiteko batu dira liseoko ikasleekin, herri urratz eta zehazken sortzaileekin, eta abestian bertan agertzen diren hitz asko, topaketa horietatik ateratakoa dira, ez da? Besteak beste esaten du abestian, beti zeruari begira gauzela, ez da? Zekar, euri egiten badu, agur festa. Egia esan herri urra, kilometroak eta horako historik ebilakin nia, xira bagarri eta alda junarea, bentsa zehozein, da gure gatik zehozein, baina izorratzeula, ez da? Bai, total. Bueno, hemen oli joa gota ez, baina hain bota bihar, zeatik jarri eten iteko gure menierra, baina gurinakin da, eta ni olio pixka bota dio, baina hori horrutziko dugu, gero botako du bertara, eta listo. Hau botako dutela? Hoi bertara bota, oso ondo, eta goaz aurreaka. Bueno, eta zenbat lagun espero dia? Adibidez, azkenengoan zenbat jende juntzan? Oso zaila egiten zaigu kalkulatzea. Giro hona intzun, azkenengoan? Goizan euri egin zigun, baina gero aroa hona izan zen. Gero altza zan euna. Eta egia esan oso zaila da kalkulatzea zenbat jende etortzen den herri urratzera. Baina, azken urteetan, 50.000, 80.000 pertsona inguru hurbiltzen dira egun horretan lakura gurekin festa ospatzera. Zer ikusi handia izaten du eguraldia, leheina ipatu bezala beti zeruari begira. Baina, hortxe gutxi gora bera. Haren da guzti bezaila da, zehaztea. Bueno, hemen inbiarezuna laguntzeko. Bai, limoia. Limoiai, ateako jau. Lehen da bizi, birrindura. Ados. Eta birrindura eta gero zuku ateako jau, bale? Edertu baten. Baitu, birrindura atea hemen, txebertan, abazu. Bai. Eta gio zukua hemen, bale? Okay. Bale. Ondo, egia esan, harra da, 80.000 pertsonare kuidatu inbierdia, ez da, Bai, ondo pasa ara ziberdiare, bai, ez da? Bai, hortarako dago gurasoen lana, kontutan izan, 3 egun horietan, bai montaia... Zenbat bolondrez daude hor lanian? 2.000 pertsonek 2.000 lagun. Egite dute lan. Dana iparraldekoak? Dana gurasoak, ikastoletako gurasoak. Bai. Bakoitzak azken urtetan egin duguna da, dituguna da txanda demokratizatu ditugu. Lehen ikastola batzuk egite zituzten 6 orduko txanda, beste batzuk 8koak, eta orduan egin duguna da orain ikastola guztiak 4 orduko txandak egitearena. Festa zere gozatu alizateko. Oso ondo, ez egun guztia hor buru belarri, eta gero, ze kristo, herri usaz dator, lan pixkatingo dugu, baina gozatu ere bai. Gozatuko dut ere. Eta hori, eta 2.000 pertsonek parte hartzen dute egun hortan lanean baten egiten. Eta zeiten du jende hori, beti, bakigu, ez da, hor gauza kudeatu, alde batea, bestea, txosnetan, danetik hanbiar da jendia, ez da? Seguritatean, azken urteetan eraso sexista direla eta talde morea sortu behar izan ditugu ere. Apur bat denetarik egiten du jendea, komuna garbitu, komuna zaindu, tiketak saldu, arropa saldu, artistei jaten eman, poliziari jaten eman, monberoi jaten eman. Jaten eman. Eingo bagenu zerrenda ez genuke bukatuko. Eta, adibidez, nola esaten diozu jendia juteko zeatik nolako lekutan, beti izaten da, autokin juteko pixkal liada izaten da, ez dakit esaten dezu autobusez etorri, o ez dakit nola etorri, nola gomendatzen dezu jendia jutea? Hombre, horre nik uste errezen izatela garraio autobusez etortzea, ez da? Hortarako ikastola ezberdinek eta autobusa montatzen dituzte Euskal Herri osotik, eta, idealen alitzateke autobusez etortzea. Alanda guzti, kotxez datorran arentzako ere, aukera du aparkatzeko zenperen bertan herrian, eta gero herri urratzeko antolakuntzak autobusa jartzen ditu... Bertatik area guteko. Bai, eta azkarretzen da.
Beraz, bueno, aukerarik errezena autobusez etortzearena, eta kotxez datorrena ere, askotan ez da erreza zenperera erabiltzea. Autobusez, badu aparkatzeko aukera eta lekua eta guztia. Onda. Bueno, a ber, eta zure lanak egun horretan zer dira? Danetik pixkatin behar dezu? Edo egun horretan ja lasai hartzen dezu ja nahiko landinda zaudelako? Edo zer? Egun hori izaten da, arraroa. Azkenan ez dakizu ze lanekin topatuko zaren. Nire lana izaten da pixkat irikitataneako eta bertze tortzean, ez da? Bombero lan egitea, bai, zuteak itzaltzea izaten da egun horretan nire lana. Eta askotan, agian da, lanik itxien egiten dudan eguna. Arraroa badirudi ere. Bai, bakoitza badu bere funtzioa, banatua dago ardura guztiak. Azuk komodin gisa egitzea orduan, ez da? Hori da. Zer nun behar den, ara. Ondo, eta Koldo, zenbat urte zuaz ja hor lanian? Koordinatzaile gisa. Hau izangoan ere laugarren herri urratxa. Laugarrena. Bai, hasi nintzen itzulerarekin, pandemia ostekoarekin, orain arte egin den herri urratzan diena. Eta gero tokatu zait, burrengo urtean, izan zela uholdena, kasi herri urratz bertan bera geratzen da, ze lakuak gainez egin zuen. Nola inundatu daiteke laku bat? Hor da eredu bat. Iaz ostadarrarena eta aurten elgarrekin erleena, nire laugarren herri urratxe izango da aurten. Ona. Bueno, hemen ikusi zuen nola goazen, Behitu hemen menierra, burinetan pixkat azalak txigortu ditut, bale? Guain, botatzen dut limoian zukua, eta limoian zuku hoi murrizten di joan enian, jutenei salda botatzen pixkanaka. Salda botatzen eta goxatzen, eta gero imerdu pixka ligatu. Ligatu ere ditea herri urratzen, ez da? Ligatuko da, segurazki. Bai. Ni nire da biziko belarritakoa herri urratzen garren nula uste. Ez ara bakarra uste. Bai, leheno, beti, guain igual postuak eta belarritako jarteko eta igual ez daude. Bai, egoten dira zaleran, bai, badute bere lekutxoa ere. Bai, launa egin, bularra goratea eta belarritakoa jarri, eta belarritako belarria pustu eta etxea iritsi, eta venga, guztua. Da, etxean bronka. Bai, ez ara bakarra, historia hori entzuna duen. Eta familiak ere sortu dira herri urratxetik, Ona. Bueno, ez galdu, azaldu eta goxatu. Bueno, hau listo, haure bai, ikusi oso hori egosten dakau, gero hemen kiribildu behar ditu haue vaporen jartzeko, earki goaz. Behitu, guain nola murrizten azten danean, ikusten dezuen nola ligatzen bezala azten da. Gehiagin murriztu baino lehenua, txak, salda botatzen jute geha, eta hola jungo geha, ia salda guztia bukatu arte. Eta hau dana, bideratuta dakaunez, bagoaz beste erreportai bat ikustea. Jungo geha gozo gintzan bila, jungo geha Gasteizeaino, eta bertan dago gustazos. Osa, imaginatu nola jarriko gehan. Guztua, guazen bertan. Kaixo, Gustavo eta Sara gara, Gasteizen gaude eta gaur Gustazos proiektua aurkeztuko dizuegu. Proiektua Gustavok sortu du, beti izan nahi du bere proiektu pertsonala garatzea. Orduan aita izango zela jakin zuenean konturatu zen ostalaritzako ordutegiak eta aita presente bat izatea ez zela bateragarria. Azken jatetzean egon zen lanean Gustavok, tokatu zitzaion postreetan, eta hori berarentzat izan zen aurkikuntza oso handia, asko gustatu zitzaion, eta hasi zen informazioa bilatzen, baita ere ailegatu ziren lehenengo liburuak etxera, bere lehenengo postreak eraikitzen hasi zen, jatetzean, eta hor konturatu zen proiektu bat sortu zuela. Mundu gozoan erabaki zuenean formatzea, egin zuen bere lehenengo kurtsoa, Espai Sukren eskolan, gero egin zuen beste bat Jesus eskalerarekin, gaietetan eta gozo pizkat bat amerikarra nahi zuen ikasi, eta egin zuen kurtso bat Kamila Elizalderekin. 2022an izan zen munduko gozogintzaren txapelduna. Eta gero egin ditu hainbat kurtso baita ere sarean, Julien Álvarez, David Gil eta abar.
Bere lagunek, Gustaboren tartak jaten zituztenean, brometan esaten zuten beti, ze gustazo, bere izena Gustavo denez, brometan ze gustazo, eta gaur egun proiektuaren izena da. Gure eskaintza postren artean dauzkagu limoiak edo ilargia, baita ere dauzkagu gaietak, gaztatartak, eta baita ere mia, deitu dugun postre bati gure alabaren omenez. Arrakasta gehien duen produktua izan da kakahuetea. 3 hilabetetan saldu ditugu 2000 baino gehiago kakahuete, baina pizkat aldakorra da. Baita ere postre asko saltzen dira, haien artean limoia da gehien saltzen dena, baina tarta, gaietak, dana saltzen da. Ezagutu duzue gure proiektua eta orain goazen ikustera nola egiten dugun gure limoi famatua. Hemen dauzkagu limoia egiteko osagai guztiak. Hemen aurreratu ditugu pausu batzuk, hemen daukagu gaieta, bizkotxoa eta limoiaren ostoa. Gero daukagu musa, limoiaren azaleko purea, gelatina, azken pausua da, hemen sartuko dugu limoia, eta moldea egiteko limoiaren forma. Lehenengo pausua izango da musa montatu. Jesus eskalerarekin ikasi zuen Gustabok errezeta hau. Bera toke pertsonal batzuk eman dizkio, adibidez gaietari jarri dio limoiaren azala, baina berez Jesus eskaleraren errezeta da. Jarriko dugu musa moldean, jarriko dugu bizkotxoa, purea, eta gero estaliko dugu moldea, eta bukatuko dugu mus osoarekin barruan sartzen. Normalean jendea egiten du bere mandarina, baina hemen sasoiko fruta bat denez, aukeratu zuen limoia urte osoan zehar edukitzeko hemen. Limoia bukatuta dagoenean, sartuko dugu izoizkailuan, eta ateratzerakoan garrantzitsua da eskua pasatzea limoi osotik dena liso geratzeko. Sartuko dugu gelatinan. Oso freskagarria da limoia. Gaur egun ohituta gaude zapore artifizialetara, orduan postre hauek dastatzerakoan jendea harrituta geratzen da. Limoia daukagu prest, eta orain jarriko dugu musa hor gaietan, limoia itsatzita geratzeko, eta azkenik ostotxoa jarriko diogu. Hemen dauzkagu gure limoiak prest, eta dastatu nahi baduzue zatozte Gustazoz gozotegira hemen Gasteizen. Eskerrik asko, agur! Agur! Ai, ama, bikote, zorionak, eta eskerrik asko gudanoi goxatu arazteatikan. Gozogintza ze gauza honan. Ez da egunero jateko, ni beti izaten dut, gozogintza da egun berezitako, zorionetan, ez dakit, zeo ospatzeko, egunero ez da jamer, baina jan bihar danean jamer da ona. Ez alda ala. Bai, hala da. Bezarka da hondi bat eta jarraitu horrelaxe, eta gu hemen jarraituko dugu, kosinatzen. Bueno, behitu hemen nola gatu zaigun, hemen hain itzanik salda botatzen, salda murriztea, eta murriztean enean, koipi atea itea pixkat, orduan pixkat energia gehiago mate jot, eta hemen iten detena da, betu, beste, tanto pare bat botatzizki jot, emate jot meneito bat olera, eta berriro iten da, proportzioa gurinana eta saldana ekilibratu, eta limoiana, eta orduan iten da berri oligatu, betu. Eta orduan, hoi gertatzen bazaizue, inberdezue, o limoi pixka gehiago bota, o salda pixka gehiago bota, bale? Eta hola dago, puntuan. Guain berrio murrizten bada, beste tantotxo botako jot. Hemen jarri dugu ura, hemen vaporen niteko guain izokina. Martxan dakau, ikusten dezuen bezala, azpin ura besteik ez dago, eta hemen dakauna da, ja horburu, beto. Arki egozita, tipula txakin, eta danakin. Ingozuna da guain, hau, bertan sartu, birrindu,
eta iragatzi. Birrindu ez negainakin, bale? Vale, ederto. Emango izut, horrekin bai, harrapatuko zu? Igual goiaratxo batekin hobeto. Bila, hau da pixka txikiagoa, igual honekin hobeto harrapatuko zu. Eskerrik Eta gero dana ondo harrapatzeko, horrekin miazkatuko zu, ezta? Bai. Ego ez dela hemen mingaina gatuzten dizu, bale? Eskerrik asko. Venga, eta guain izan dizuten bezala, behitu honei, nola, energia hartzen duen, salda pixka botatze jot, zua jaizte joz, eia puntuan dakau, eta meneito, esatean bezala. Vale, vuelta eta vuelta. Nik agaziko naiz hauek iribiltzen, eta mingaina ematen jarraitu berdu, Koldo. Ederto. Bueno, badakit mojito gunia ere bai izaten dela eta oso arrakastatxua, ezta? Bai, eta gainera inon agertzen ez den ekintza bada, baina bai, existitzen da. Euskadi kubakoak etortzen dira, horre eskuba botatzera, mojito egiteko. Eta bai, 100 litro mojito saltzen da. 100? Bai, 100. Zenbat ez dugu litro? kopuru zehatza esango. Bazpare. Bazpare ere. Bai, Baina bai, 100 kilo mojito saltzen da. Eta bueno... Kilo o litro, nola litro, barkatu? Litro. Vale, ondo. Eta bai, bada herri urratzeko leku kutxunetako bat. Vale. Bai, ona. gaina duela laburten leku saldatu genuen. Bai. Eta jende guztia zebilen hor, lakuan galduta lekuaren bila. Aber, no zegoen. Mojitoa bilatzen, ez da? Bai. Ze ona. Non dago guoli bezala, non dago mojito gunea, ibili zen jendea. Ze beste leku gora ipatuko zendun? Ez dakit, gero oso leku berezia da Nafarroa gunea, bera, ez da? Anfiteatro natural bat modukoa da. Eta, bueno, egia esan jende asko erakartzen duen gunea da, eta kontzertu mitiko asko egin izan dira bertan, eta nik leku hori aipatuko nuke. Eta gero igual holan beste leku berezi bat aipatzekotan, liburu denda. Liburu denda bat du, bai, bada beste berezitasun bat. Horre elkarrekoak etortzen dira, eta liburu denda montatzen dute egun horretan. Eta gezurra badirudi ere, herri urratzegunan liburuak eta diskak saldu egiten dira. Topera, ez da? Bai, eta bada beste gauza berezitxo bat. Ba, oso ona, bai, berezia, eta pentsatzen dut euskal liburuak, eta gure kulturan liburuak eta moituko dira, eta bertako musikeruan historiak, eta hola, ez da? Hori da. Ze ona. Bueno, hau vaporian ez du denbora gehiagit arratzen iten, Sartuko ditut hemen, garizain zuriak inda daude, inbierdena da pixkat izokinain, eta listo. Vale, barroa, danak ondo sartez eskiten, nik uste sartuko eskitela leku pixkat iten, bakarrantzako berde lekua, vale, bai jua. Oso ondo, hemen txe vaporian ningo dia, tapatxua jarrita, hobeto. Vale, horrekin nola zoaz? Ederto baten. Ezin hobe, pendoko izut hau denak paretikan ja. Oso ondo. Vale, bagoaz. Eta zenbarren edizioa da hoia herri urratzena? Ba, 52. da. 52, Bai, ze pandemia garaikoak ere kontatzen ditugu, nahiz da modu berezi batean ospatu. Eta bai, 52. herri urratsa da urtengoa. Ona. 52 inbierdia, Ni guan digena iziritsi 52. Guan txela izte herri ditut 40 urte. Maiatzak 13an. Handik pasa eta hiltzia pasatzen. Bai, behitu. Bai. Zer musua zorrekin. Ondo, nik uste dutek iaia badaula. Ingo deuna dastatu eta ikusiko dago ergatzan puntua zen musdakan, bale? Eta bihar badu, botako diozu pixat. Zu dastatu, zen ezin du jan hori. Ez? Alergiagatik. Benetan? Bai. Zergatikan? Fruktosa du. Fruktosa, balazkina, ez da? Bai, orduan ezin dut. Katxila, mar, Pixka botako dio, bale? Hau area, eta, dana harrikoa. Venga, karri honea. Botako eta barroa. Hemen beste goiara garbi bat, eman lau vuelta, eta listo dakau. Bueno, eta berezitasuna dana da, herri urratz, beti zenperen izaten dala, ez da? Bai. Adibidez, bai beti, kilometroan Nafarro bainez beti alde batetik beste biltzen dira, baina hoi beti, leku ezin hobia da egia esan, ez da? Bai, nik uste dute leku berik ezin dela bilatu. Lekua magikoa da. Duela 52 urtean hasi zen abentura, han jarraitzen du, han jarraituko du. Gero eta etxe gehiago daude, eta horrek esaten du ere, gero eta leku gutxiago dugula askotan, ekintzak egiteko, baina, egia esan, oraindik lekuak aukero hori eskaintzen du, eta aukero hori eskaintzen duen bitartan, jarraituko duan egiten festa. Bai, ez dago aldatzeko... Zerbategatik hasi zan oso, zerbategatik lekua aukeratu zan hor? Nik imaginatzen du, bere garaian hor hasi zala, lekua beragatik, ez da? Lekua ederra da, lekua magikoa da, gauza asko egin ditzazkezu
lekuan bertan, eta horregatik azizan bertan egiten. Bueno, hemen, ia bukatu ditugu gure lanak, Beitu honek, ze txura dakan, lagunak. Garbi, txukun, vaporen inda. Gero bai honekin aberaztuko deu, eta oetxo egarrare bai jarriko dio, Ingo deuna da hemen beitu, Lagunduko jazu, olio perexil bat iten, gero gainetik botatzeko, bale? Hau nere alde eramangoet, area. Bikain. Emango eskizut hemen ostotxo batzuk, bale? Hau, nahiko izango da, olioa, eta gatza lorilla. Bai, gatza lorilla egiten dio lagundu dena ondo birrintzeko. Bale. Bueno, jartzen dugu horrela, botatzizkizut ostotxo hauek, eta zu lehen dabizi ostotxoiek eta gatza papilla bat inbiar dezu. Eta gero papilla horrei olioa gehitzen hasiko gea. Bale. Venga, eta hau barruan, hau listo, hau ere bera, eta bagoaz. Bueno, eta Koldo, olako histori bat koordinatzeko zein izatea lan zaiena, ez dakit, gehien kostatzen dana, esaten mikatziz lamar, esatekela. Zaiena nik uste dela egoera bakoitzari moldatzen ikastea. Bai, eta etortzen diren sorpresa edo trial diren gauza ezberdin guztioiei moldatzen eta erantzuten jakitea. Ze gero egia esan suerte handia daukagu, ze gurasoa beti daude preslanerako eta koordinatzeko eta errezak dira. Eta orduan nola baitere egunerokotasun hortan sortzen diren gauza berri hoiei erantzuten jakitea. Hor dago honen zailtasuna. Eta asmatzea, klaro. Eta adibidez, gehien betetzen dizuna, esatezu, hau itia gore badan niretzako, eta honegatik bai nula lagako berriro itia. Hombre, gehien betetzen hauena da, azkenean, zertarako ari naizen lanean, ezta? Nola baitere, Ipar Euskal Herriko umeek eta gaztek, euskeraz ikasten jarraitzeko, aukera izateko, ezta? Eta ikusten duzunean, adibidez, zure lanarekin, kolegio bat ere ikidala, egin handi baten, zenperekoa kasu, egia esan horrek ematen dizu indarra lan honekin jarraitzeko, ezta? Naiz eta egia esan askotan ere pentsatzen dozu, ezta? Agian igual usteko garaia da, baina bueno, horrek ematen dizu indarra. Zure ogibidea bestela zein da, nun ibiltzezea? Bueno, nik denetarik egin dut urte guzti hauetan, ez zitzaien lanetan aritu izan naiz, azken urteetan, eta hori izango nuke dela nire bokazioa eta gustatzen zaidana, baina bueno, gero gauzak antolatzea eta urteetan egin izan dut, herrigintzatik, eta bueno, hola heldu nintzen herri burratzera, eta uste hor jarraituko dala oraingoz. Olia proba gehiago? Bai, pixa gehiago, hola kargau, guain dena ondo naztu. Ondo. Eskerrik asko ibezalako jendiare berdi hau, eta hor une oro eta buru belarri biltzeko. Eta hemen ingo deuna da, gure platera bukatu. Menierra botako dio hor gainetikan, gero horio perexila, eta bagoaz aurreaka. Beitu hemen, horrela jarriko deu. Guain hemen, menierra ez du oso potolo egon behar, nahiko fine egon behar du, ligatuta bai, baino ez potolo. Beitu ze gauza jarra. Nik emango jo bisipo jarra, gure errezetai. Eta bukatzeko, berriro jendia animatzeko, nola egin gaitezke erlezain, nola aldeu berreskuratu erletxo bat hemen laguntzeko iparraldeko ikastola guztiei. Erreza da, herriurratz.es webgunean sartu, hortxe justo sartu bezain pronto dago egin zaitez erlezain, datuak bete, eta hori, ordenketatxo egin, eta etxean jasoko dute. Eta etxe hori da. Ondo. Animatu, animatu bukatzen nahi diata, Bai, eta gero paparran erabiltzea, ez da? Importanteena jendeak ikusteko. Paparran erabili, eta mingainan euskera, ez aldala. Hori da. Bueno, lagunak beitu hemen, Indeun errezeta, ze gauza fina, goxua, eta eskerrik asko Koldo etortzeagatik, eskerrik asko horri biltzeagatik buru belarri, eta hemen dakaun Indeun isokina, eta hemen dakaun hainbeste platera, bakoitzatzeko bat prestatuko jat, gaur egun ikusteko. Agur lagunak.